hau ere kontzeptu ideologikoa izango ote da eskuin muturrarentzat, izan ere, ez ahaztu, zaintza, gauza politikoa dela. Baina argi, azaroaren 30 aurretik, uztailaren 23 dugu eta. Ez da ez edonoloakoa, gaur berria egunkariak ospatzeko duena eta Amagoia Mujika zuzendari berriak gainera zuzenan alaxe dio. Egunkari diferente bat, modernoa, asmatu genuela uste dugu eta apostu horretan sakontzen segitu nahi dugu. Ez da ez edonolakoa, berria egunkariak, azken ale guzti hauen ostean oraindik ere aurrean duen egitekoa, Euskaldunon, euskarazko prentsaren zerbitzu hori mantentzen segi eta garai hauek behar bezala kontatzekoa. Ez da ez edonolako erronka hau jaun andereok. Flipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai bifatu. Aragia, literal. Ze ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria, zuk badakizulako. 20 urte eta gero, leiho bat zabaldu eta zehatz mehatz 20 urteren ondoren leiho bat geroari begira, geroari so. Izan ere, berriak honezkero 2 hamarkada bete ditu eta lehen zenbaki hartatik ene bada, zenbat gertakari, zenbat argazki, zenbat lerroburu, zenbat analisi eta prensa modernoaren bidean zenbat urrats. Eta xede batekin, aldi konplexu bat azaltzeko, kazetaritza bat egiteko helburuz. Jon Olano Urain. Hau ez da edonolako erronka eta aurrean duzuena talde sendo batekin aurrera aterako da, ala ez da aterako, ez da? Ez da sekula izan, ez? Erronka xamurra etzen 2003an, ez da izan azken 20 urtetan, bere krisi eta gura bera guztiekin, eta segurazki ez da izango horrerantzean ere, baina bai, 20. urte honen aitzakiarekin, aukera ematen digu pixat aurrera begiratzeko, beste indar batzuk hartzeko, en fin, eraldaketa prozesu bat abiatzeko, eta, gero-gerokoak, baina uste dut egun hauetan Amagoiak eta Martxelo komentatu izan dutela, ez garrantzia izan duen kazetaritzak eta zer esanik ez aurrerantzean. Ez da ez gutxiagorako 6.209 zenbaki. Zenbat lan, zenbat izerdi, zenbat burua uste. Kazetaritza akaso, jendarteak paperean oraindik ere iristea, zenolainoko erronka den jabetzen ote da. Ez dakit jabetzen den, 6.200 eta 10 gaur, uste horrenekoa. Eta bai, oraindik ere, ez dakit, egon zen garai bat, ezta? Ematen zuen papereko produktu hori desagertzera zijoala edo aitzindari batzuek esaten zuten paperari utzi behar zitzaiola, gurean hori izan ziteken oso traumatikoa, azken batean euskarazko berri paper bakarra izan da, nahi du kioskoan mantendu eta ikusten bolada hori nolabait pasa zela eta ja ez dela esaten kioskotik atera behar dela, baizik eta eskaintza hori moldatu behar dela, horren gutxi puntu nortean ikusten honen persona bat irakurtzen justu gure igandeko tabakalerako ekitaldiaren kronika, ez? Eta, pixkate, arraro ere egiten zaigu ikustea jendeak aldetik patxadaz eta periodikoa irakurtzen, baina badago, eta segurazki hor badago perfil bat, dela adin batetik gorakoa, ez esango ze adinetik gorakoa, eta erronka dela, jada paperean hainbeste irakurtzen ez duten behintzat ere
nola egokitu informazioa, ez informazio eskubidean ikuste orokorra dela, eta kontua asmatzean nola iristen garen jendearen. Zentzorretan, Jon, gaurko argitalpenean ala irakurtzen dizugu, malkartsua izan dela bidea, Martxolo Otamendi, orain arte zuzendari karguan aritu denaren hitzak nolabait berreskuratzen dituzu, akaso bat baina gehiago ez du jakingo, egia da, bat baina gehiago akaso belaunaldi berrietan, egunkaria euskarazko prensa itxiarazi zuela, Madrilgo salbuespen auzitegiak, baina akaso atzerago ere egin genezake, ez? Garaiotan gainera frankismoaren berriz ere oldartze bate egon daiteken honetan, aipagarria, besteak beste, Bilboren erorketaren urte horrena da hain zuzen ere gainera. Hilabete gutxiz, baina 5 hilabetez egunkaria euskaraz publikatu zela 5 hilabete, baina azen olako garaiak izango ziren, 1926 joan ezkero. Bai, segurazki inbeste ez dago gure imaginarioan, ez? Gura garai harretan ere bazegoela Euskal Prentsa, gainera izan zen gerrari lotutako periodiko militarizatua zen, gerra garai batean sortua eta gerra garai bati erantzuteko ere. Baina aurrekari hori bazegoen eta esan dutuna, 5 hilabetean zituen, frankistak handik 6 egunera sartu zirelako Bilbon, badakigu zer gertatu zen horrengo 40 urteetan. Eta hala ere, Franco hil eta 15 urte behar izan ziren, euskarazko egunkari bat armatzeko, herri ekimenez sortzeko, horrek ematen dut izan ere erronkaren tamaina, ez? Eta 15 urte behar izan ziren Franco hil ondoren, 13 iraun zituen Auzitegi Nazionalak itxi aurretik, ez? Orduan, horrek ikusten da badagoela, kazetaritza esan dezagun beti da zaila, osoan da zaila, baina balako testuinguruaren are zailago, ez? Eta egunkariak 13 urte iraun zituen, baina euskarazko prentsak ez zuen bizi egun bat ere euskarazko egunkari bat izaten, ez? Urrengo egunean, hori Martxelo hauetan aipatu du, urrengo egunean jendea zen gelitu etxean negarrez, eta izan zitekeen aukera bat, baina jendeak langileek egin zuten beste egunkari bat, egunero atera zen, 4 hilabetez atera zen, zubilanak egin zuten berria sortu bitartean, eta berria sortu zutenek ere, edo egunero sortu zutenek ere, ze konpromisoa, testuinguru hortan kokatu garrera 2003an, ez genekien, ze pasaziteken urrengo egunean, ez? Itxi dizute egunkari bat, zein da urrengo egunkariko zuzendaria. Orain ematen du erraza zela, baina persona horrek ezekin urrengo egunean berriz ere kartzela zikoa. Orduan, bide oso malkartsua izan da, baina zorionez, berria izan da, bide malkartsu horretan gehien irauten ari den proiektua, eta momentu zindarrez. Datu borobilak gainera, askotan nahiko grafikoak izaten dira, 2003ko ekainaren 21 ari gara, KTBI berri horri begira jarrita, 82 orrialdeko 50.000 ale banatu ziren orduan, eta ez duetenik izan. Eta aipatu nahi nituzke ordutik pixka bat garatutako lerro nagusi edo pixka bat estrategikotzat hartu genitzakenak, ez? Munduari eta Euskal Herriari begiratzeko leiho bat zabaltzea irakurle. Garrantzitsua, ez da? Gaur egun mundu zabalari behar bezala begiratu ahal izateko. Eta batez ere, begirada berritu batekin. Hau nola azalduko zenuke, horretxe barrutik, Jon? Ez dakit, zexetasun mailarekin esan diteken horretik, egia esan, prozesu soluzia izaten ari da. Eta uste, kazetaritzan orokorrean, baina euskal kazetaritzan ere bai, gogo eta prozesuak eta izaten ari direla oso ohikoak, eta ez ere gero eta sarriagoak. Gero eta motzagoetarako egiten diren aldaketa prozesuak dira, badakigulako denak, ze abiaduratan bizi garen, eta beraz, nik uste bai dela asmoa esan dako, bi euskarri edo digitalak ere euskarri asko dauzka, bi euskarri tradizional horiek webgunea edo digitala eta paperekoa, beste diseinu batekin eskaintzea, beste erabilgarritasun bat albidetzea, erabiltzaileari ze zerbitzu eskaintzea, baina nolabait esperientzia hori beti ero betzea. Eta pixkat aipatzen zuen atzera jumona ez, baina aipatzen zenuen
hilo batzuen gainean eraikitako prozesua dela, eta bai Euskal Herritik begiratzekoa, eta gaur bertan atera du gehigarri bat, ez? Euskate tematikoare badena, eta horre aipatzen genuen, hori urtetan zenbat aldatu den mundua, zenbat aldatu den Euskal Herria, zenbat aldatu den ekonomia, eta batzutan ez dugu denbora hartzen, baina momentu batean gelditu atzera begiratzeko eta esateko, 2003tik hona gauza batzuk ez dira bat ere aldatu, titular batzuk bere horretan sinatuko genituzke gaur bertan, eta beste batzuk ez gara konturatzen egunerokoan, baina bai aldatzen. Horregatik merezi dut arteka horrelakoarek eta atzera begirako bat. Ederki, Jon, ikusten dugu, urte urruna ere ez dela alperrik pasako, erredakzioan, lanik etzaizue falta, antzematen da mugimendua hori beti da seinaleon, eta guk gainera gaur muturra sartu dugu, Martin Ugalden, berriaren erredakzioan, bete-betean, bukatze aldera. Jon, pentsatzen dut, motivazioa, urduritasuna, halako momentuek ez, mugarriek beti dute halako auspo berezi bat. Nola ikusten duzu lantalde zabala zarete, baina zer nolako umore, zer nolako animorekin zaudete aro berri honi ekiteko? Pixat esaten izuna, egunerokoan agin ez gara konturatzen, baina baten egiten zaizkizu horrelako efemerideak eta ustekoan adibidez tabakalerako bezalako ekitaldiak, ematen dizuten apizkat neurria, erronkaren neurria, etxearen neurria ere baiz, bueno, azkenean bai langilea garela, baina ez dela edozein lan, ardura badagoela, komunitate handia dagoela atzean, eta komunitate horrek ere zer konpromiso daukan eta zer merezi duen. Orduan, nik uste oso baikor, ez dakit kazetaritzan orokorrean baikor egoteko aukera badalduen, baina Tokatuko altzaizu, Jon, turraren jarrepena egitea, libratuko altzara? Ez dakit zertan, baina seguru zertan tokatuko zaigula. Ez dakit bizikleta gainean edo nola, baina ez gara ditu. Ederki, hori bai dela berritzaile izatea, eta garaian garaikoa behar bezala kontatzeko behintzat grina edukitzea, kazetaritza ez baldin bada berritzeko eta ikertzeko grinarekin elikatzen ez delako sekula kazetaritza izango. Jon, berrikuntzaz ari garela. Askok, akaso, binetaren atzean zein ote dagoen ikusi ez du egin, urteotan guztiotan, eta gaur ikusi ditugu, bi personaje garrantzitsu, Zaldiro ikusi dugu, Zakili Xut, making of ikusi dugu, zer nola ospatu nahi izan duzuelako, ze fusio mota da aur? Bueno, ataletako bat berriaren prozesu honetan zen hori, sormenetik sortzea berri hori, eta hortik dijoa, tradizioa eta berrikuntza uztartu, azkenean Zakili Xuti buruz eta Zaldieroari buruz ari garela, tradizioa da, baina instituzio bat dira biak ala horiak. Instituzio bat diozu, akaso, askok ez dituen ez ulertzen, beti ere olako jakinmin batekin uzten duelako gizartaren zati handi bat, zein da hemen sekretua, kontatu mesedez, hau oso gauza garrantzitsua da. Ez duenik esan baina bai, hori ere badago, ez, zenbateraino ulertzen den Zakili Xut, uste horra ere adinarraka bat badagoela, adin batetik berakoek ez dugula ulertzen Zakili Xut niri behintzat asko zaitu batzutan, eta gehiago hazi garela eta ezi garela Zaldieroaren tiratan, baina bueno, horre ere bi eskaintza dauzkagu eta norbera bere gustokoa dauka. Aitortuko dizut gainera, berari zuzenan ere aitatu izan diot, baina oso fan naiz, Urkulluren personajea zenolako garapenean murgelduta dagoen bineten garapen guztionetan. Jon, Olano, orain, eskerrik asko. Gehiagotan nahiko zeintuzkegu gure tarte honetan, baina gaur egotegatik, plazer hutsa eta eskerrona, nola ez? Aldugunean ateratzen dut, bora beraz. Ja, bestela turrean elkar ikusiko dugu, ezta? Seguru. Ai, eskerrik asko. Agur. Eskerrik asko. Eskua txalotzeko eskuak ta mundu hau jorratzeko eskuak.
euskalduna, garaian garaikoa eta feminista. Ez da eta lan makala izan, egun eta urte guztiotan egindako lana, etxe barrutik hasten den lan hori berriak egin duena. Eta prozesu feministak baten eta bestean entzun ahal izan ditugun bezalaxe, berriak ere badu bere errelato propioa. Izan ere, halaxe diote, egunkari feminista bat egiten ahal egintzen gara, egunero eta konpromiso hori, kazetaritzan ez ezik, etxearen solairu guztietan islatzen ahal egintzen gara. Bide horretan, aizue, azenolako lanak eta beste lerroburu bat, bidea sekula ez da erraza izaten esparru honetan gainera, baina bai ederra. Aizue, guzti hau ederriki asko adierazi eta kontatu digute, berriako hainbat kazetari eta lankidek podcast feminista baduzue, eta nola ez, 20. urte horrenetan podcast berezia ekarri digute, eta guk lagin txiki bat nahi baduzue, osorik entzuteko aukera duzuelako berria.eus agerkari digitalean. Maianek esaten zuenaren hildotik eskatzen dute jende bat deseroso sentitzea egiten dituen gauza batzuekin. Eta bueno, alde horretatik formakuntza feminista importantea da eta bide baten hasiera da eta prozesu luze bat da, erakunde bat eta gizarte bat despatriarkalizatzea den bezala, erakunde bat edo etxe bat edo enpresa bat edo edabide bat despatriarkalizatzea. Prozesu bat jarri genuen martxan, denon bizitzak erdigunean. Eta feminismoa zari garen honetan, nola ez aipatu, gaur lerroburu guztien artean duzuelako datorren azararen 30 mugimendu feministak Euskal Herrian deitutako greba orokor feminista. Zaintza erdigunean jarrita, zaintza politikoa delako. Ez dezagun ahaztu, emakume ongan genero irizpide argia gainkarga bezala hartuta, zaintza sistema oso bat gugan dagoelako eraikia. Emakumeen egoera prekariotan, emakumeen gehiagizko lanetan, edota emakumezkoon aparteko zama, edota arduretan. Sistema oso bat, bidezkoa ez dena eta errotik aldatu beharrekoa. Hori dela eta greba deialdia dagoeneko, sare sozialetan baduzue, eta non nahi agertuko da datozen asteotan. Greba feminista orokorra, bizitza duinen alde. Pausoz pauso, egungo zaintza sistema iraultzera gatoz. Kaleak hartzera goaz, aldaketak eragitera goaz. Azaroak 30, greba feminista orokorra. Azaroaren 30 deialdia ambiziosoa da, Euskal Herriko mugimendu feministak egin duena, baina ez pentsa, egun batetik bestera ez dator kontu guzti hau, hilabete luzetako hausnarketaren ondorio delako, eta prestaketa lan horiek bigarren aro bat dute gaurtik aurrera. Ez da ahaztekoa baina, bide horretan gertuan dugun beste data, datorren uztailaren 23 dela Hego Euskal Herriari dagokionan. Emakumeon eskubideak kinka larrian jar ditzakeen hauteskunde zikloa dugulako aurrean Madrilgo gobernuaren berritzearekin. Azken esaldi hori nahiko argigarria da, Bilbo handiko irudiak dituzue horiek eta azpiatzietan agertu ez bada ere halaxe dio udaltzainak dokumentazioa zer da ulertu ez duzuna. Garbi uler daitekeena da, manteroak ez baldin badira, kaleko gazte arabiarrak zerbait gertatzen ari da Bilbo handian eta Bilbo handiko sortuk dio, sare sozialetan hala adierazi dutela, Bilboko udala, Aburtoren udala, Turraren etorreraren atarian, Euskal Metropoliaren kaleak garbitzen ari dela. Egoera honetan, gaur Erkoreka sailburuaren hitzak entzun ahal izan ditugu, besteak beste aipatuz badutela halako konponbidea ertzaintzarekin duten liskar edo auzi horretan. Ez da ahaztekoa, auzitegiek gainera ertzaintzaren eskakizun edo ertzaintzako mugimendu sindikaltzat hartutakoaren eskakizunak aintzat har ditzakeela. Hau da, Turrean ertzaintzak bete beharreko funtzioa kolokan egon daitekeela. Inguru maria honetan, zenolako urte horrena dugun gaur,
Izan ere, 28 urte bete dira, Lasa eta Zabalaren gorpuak desagertuta urte luzez egon eta gero, Tolosara itzuleran, Kabakas auziagatik auzipetutako polizia buruaren agindupean, karga basati artean lagun eta senideak zaurituak izan zirela, bai aeroportuan, baita Tolosako hilerrian bertan. Ikusi duzue urte luzez hainbat eta hainbat izan direla euskal kulturako ikurrak, musika taldeak, sortzaileak eta bazen garaia, ze amaixek ere merezitu aitortza, ezta? Gaur Donostian Vitoria Eugenian kontzertu benetan berezia eskainiko du talde bizkaitarrak urte luzetako ibilbideagatik adarra saria jasoko dutelako. Belar artean, bakerdadean biluzik dantza. Ilargiak erakusten duen, aurpegiaren aurrean eskatzen duen. Oiukatu zizar galduei, nire negar malkoek ernaldez atera lurra, nire harinarekin. Energia bana ez, munduak azten bana, luronek askatzen bana, zerbait utzi beharko dut, bentsat euritanten artean, bada ez bada banoa, egak ez bada enoa, nire gorputzak eskatzen dizkidan atea purtuetara, bada ez bada banoa, egak ez bada enoa, zeruak eskaintzen didan amildegira. Enbata azken orduotan, azken egunotan Euskal Herrian, toki batean ez bada bestean, kostaldean izan dira, azken orduotako ekaitz handienak esan genezake, eta azenolako harria bota duena. Iruñeko irudiak ziren horiek euri jasa dezentekoa, baina izue, goazen Zumaia alderaz, edabide askok eta askok egin diote oihartzuna, eta guk ere bai. Adimen artifizialarekin alako gauzak garatu daitezkeen egunak dira hauek, baina ez zin dagizuegu alako harria bota duela azken orduotan kostaldean, eta bestela lekuko bila ere joateko aukera izan dugu, Jon Maiak berak Zumaian jasotako harriak, hementxe, kolpez kolpen, ia esklusiban. Eta enbataz ari garela nola ez dizugu aipatuko uda atarian, San Juan bezpera, subizi gaua, udako solstizioa, bertan dugu, ostiralean bertan. Urtaro aldaketa bakarrik ez gaua laburtu, eguna luzatu, ez naiz gehiago luzatuko, guzti hau zertara dator, kolpez kolperen super webseria, udako webseria, nola ez dugu aipatuko, kolpez kolpe, enbata dator. Baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, Eta zu, zeute dakizu. Miren, badakizu dontzela virgina dela, ez da? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan, arrazoi duzu. Baina, alere, miren. Iso! Hausnarketa esan dut. Eta zuk eta biok gero hitz egingo dugu, miren. Eta zein da egin behar dugun hausnarketa? Azenolako superprodukzioak kolpez kolpek sustatutakoak, bai, euskarazko fikzioa, emakumeek ekoitzia, emakumeek garatua eta emakumeek konsumitua, zergatik ez. Detaile txiki bat falta zaigu, xoxa batzuk, baina tira, hori ere, helduko da. Kolpe,
Saioa jarraitu ahal izateko, zuen kontraesanak albo batera utzi beharko dituzue. Ja, ni beti joan behar da, mobilizatu egin behar da, gauzak mugitu behar ditugu, eta bada gutxienez 6 hilabetez nizela manifa batera joan. Ja, ni beti komertzio txikiaren alde eta gero Amazonen erosten dizut gauza mordoa. Zaintza, hainbeste zaintza, eta norbere buruaren zaintza. Nik feministatzat dut nire burua, baina nire semei egunero prestatzen dizkiet otorduak. Ze kontraesan? Guk ez dago bote kontraesanik eta... Itxaron! Zerbait gertatzen ari. Ezazue galdu, YouTube kanalean dituzue, Kolpez kolperen enbata dator, udako webseriaren 2 denboraldiak, baina bakizue gauzak berreskuratzeko ez dela inolako konplejorik izan behar. Behar adinako baliabiderik ez baduzu edapenari begira, oraindik ere ikusteke izango duzulako askok eta askok. Tira, gaurkoz bagoaz, baina bihar bueltan etortzeko mehatxua eginez, badakizuelako astelehenetik ostiralela, egunero hemen izango gaituzuela, kolpez kolpe antenatik. Albistegi azido fidagarri eta jator honetan, nahi eran ere aurkituko gaituzuela, gure sare sozialetan, eta bukatzeko, gauza guztiek badute be aldea ezta, making of edota toma faltsuak, hau ere ez da ez atzean geratzekoa, honekin agur esango dizuegu, barre pixka bat egin, baina serio har gaitzazue, gabon pasa, bihar arte. Egia da, begira! Enbata dator. Egia da, begira! Baina zuek ere altxa! Enbata dator. Gertuta gaude? Bai. Egia da, begira! Abai! Kaixo! Enbata naiz! Sartu daiteke kantatzen? Enbata dator! Ai ama! Kaixo! Ni enbata naiz! Bat, bi, hiru, ta, enbata dator! Bost, sei, zazpi, enbata dator! Letra jakingo da, no?